Bateria kargatzeko pintzak baditugu? Galdegaia 2. Galdegaia aditz trinkoekin. Epa lagunok, ongi zaudete? Saio honetan baiezko galderak eta erantzunak aztertuko ditugu. Zuek ere badakizue normala dela batzuetan akatsak egitea edo deskuiduak izatea. Janaria sutan utzi dugula ahaztea, giltzak ahaztea, garajeko atea zabalik uztea, ni askotan despistatzen naiz. Baina badakizue pilartxoenea ostatuko surflariari zer gertatu zaion? Ikusi bideo pasarte hau. Konturatu gabe furgonetako argiak piztuta utzi ditut. Orain amaitu ondoren furgonetara itzuli eta... Bateria agortuta. Hori da, horregatik etorri naiz presaka. Laguntza eske. Ea, itxaron momentu bat. Kaixo Maren, aizu, autoko bateria kargatzeko pintza baditugu? Bai? Ados? Ekarri harrerara, mesedez. Eskerrik asko. Esaldian baieztapena nabarmendu nahi denean honela jokatuko dugu. Aritza trinkoa ez denean, hau da, aritzak hitz bat baino gehiago badu eta galderak bai ez erakoak direnean ez da inolako aldaketarik egiten. Bai edo ez erantzuten da. Adibidez, etorriko zara gero? Bai, etorriko naiz. Ez naiz etorriko. Erosi duzu egunkaria? Bai, erosi dut. Ez dut erosi. Kontuan izan, bai edo ez partikulak esaldiaren aurrean edo atzean jarri ahal dira. Etorriko zara gero? Etorriko naiz. Bai. Etorriko zara gero? Naiz etorriko. Ez. Baina aditza trinkoa bada, hau da, hitz bakarrez osatua badago, ba aurrizkia jarri behar dugu baieztapena nabarmendu nahi dugunean. Edo beste modu batera esan da. Informazio garrantzitsuena aditza bera denean. Ba aurrizkia bai partikulatik datoreta, baiezko esaldietan baiezkotasun hori azpimarratzeko erabiltzen da. Adibidez, zuk badaukazu lana, nik ez. Okerra da esatea, zuk daukazu lana, nik ez. Beste adibide bat, gu bagoaz. Oso berandu da. Okerra da esatea, gu goaz oso berandu da. Aukeratu erantzun egokia. Erosi duzu egunkaria? Bai. Erosi dut. Ala, erosi dut, bai. Biak dira zuzenak. Aukeratu aditz egokia. Zuk badaukazu lana, nik ez. Gu bagoaz, oso berandu da. Ondo dago esaldi hau? Badakizu etxe horrek zenbat balio duen? Bai, dakit. Ez. Esaldi zuzena da, badakizu etxe horrek zenbat balio duen? Bai, badakit. Eta beste esaldi hau zuzena da, zatoz, berandu iritsiko gara. Ez, esaldi zuzena da, bazatoz, berandu iritsiko gara. Galdegaia baieztapena bera denean, aditz konposatuekin. Galdegaia baieztapena bera denean, aditz trinkoekin. Agur, hurren arte!